78 urte importante izan zen Durangon. Durangon izan lehenbiziko, hor Etxebarrieta hil zuten, eta Etxebarrieta hil zutenean, Durangon egin zen lehenbiziko manifestaldia izan zen 78an. Manifestaldia, esango izun manifestaldia zer zen. Meza bat egin behar izan zen haren ohorez, haren gomutaz, haren hildako haren ohorez, eta Guardia Zibilak inguratu zuen Andramari guztia. Eta orduan jendia, ezin zartu edo, egin gendu manifestaldia izan zen. Lapikoko gurutzean, bakizu zer den Lapikoko gurutzean, Lapikoko gurutzean, Durangoko gurutzean, Andramariko arkupe txikitik ezatu zela eta anizkina horretik, hor peatoi pasu horretan, joan da etorri, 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 eta joan, hor egon ginen, 21 minutu. Hori izan zen lehenbiziko manifestaldia. 21 minutu diotu, igual gitxeago izango zen. Gelditxu barik, kotxeak ezin manifestatzeko nolabait etena egiten, eleiza hola zerolako.